Ikusten zuen bezala, Himalaian gaude. Ta goe Larrautek, be traineru txikitea hartu, eta Ganges ziarkatzeko asmo hau. Ganges, ibatia oso peligrosua da. Berta, itxirik hona bendizi bugauta. Ganges, ibai peligrosua, bertan kokodrilok eta katuarrantzak eta ugari teutelako. Ai. Josue eta erreka zealde eta gatzek, uzurri aldea edo hori aldea? Du paeste. Himalaiako kursian gaude. Ta bertan ze aurkituko eta moja tibetana oitako raro oitako bat. Namaste! Bai, baita irire, bai. Ikustezu, Hemengo janari txipiko etxen nahi da. What is this? This is Machuri soup. Ikustezu, Hemengo tibeteko gi berezitia da. Where compren time? Honek etzekik estranjeroz. Nuni hosiek, zea, sopakua. Andresen pana, enin botigan eosiko? Baina ez hau ginoan gatu, itibetan nuen itzala. Baina, hor dago estranjeroz itzen berko japa. Aldintxe hemendik, aldintxe hemendik. Beti hua, gaitu hor dia. Beti hosteken aten nahi eizi. Alde! Oye, no grabes, Oye. No grabes. Hemen gaude, Himalaiako puntan. 0,5 grado, Jesucristo lotzakin. Zer dago, Joseme? I bobu alaizo ze. Zer pasatzek? Izeba gozero Himalaian puntan eta manga guztian. Hemen zer nahi aizeo, ze hostila. Estik bat eotzik itxen hemen! Yes! Ikusten zuen bezala, Himalaian gea. Bordatxo bezalako mendizaliak Himalaiako bidia aztertu inbio. Josemai, grabatzen nahi alaiz. Libratzen nahi nauta? Ze hostia bil. Utia lasaika gaitien? Baina, Himalaian gatxerek, burruntzik ateako zezkeik ipurtzulon. Notzake, grabatu, no grabez! Alde katxu, no grabez. No grabez. Hemen gea, Olasasti Channelen desapetxea estremua saioan. Etxia baino bete ozen togitan egote gala eta honea etorria Himalaia ekipo osua egoera estremuak gainditzeko asmuegin. Zein izan da? Zer usai dau? Me kago egin txiko. Burdo txona!